Olatz, definituko iguzu zure burua? Bueno, ez daite erresa iruditzen, nire burua definitzea. Ez dakit behar dezun nire orientazio sexualarekin lotutako Horren inguruko reportajea da, beraz, bai. Guazen hortik. Egia esan, kostatu zait hitza topatzea agian euskararen gatik edo, baina gertuena sentitzen duan hitza da boiera hitza. Kazargatik boiera. Neskekiko desio sexuala dudalako, eta nire harreman afektibo sexualak emakumeekin direlako. Eta bueno, gauzak berdefinitzen goazen hontan, badirudi boiera hitzak badaukala konotazio politikoagoa bat, eta bai sentitzen dudala nire burua horren barruan. Eta nola bizi zuen guzti hau, Olatz boierak haurtzaroan? Orduan ez zan Olatz boiera? Ez. Keba. Bueno, azteko, ni ez nintzen, ez nuen reproduzitzen feminitate klasiko bat, nahiko butxo, nahiko maskulinoa nintzen txikitan, eta orduan askotan jendeak ez zuen identifikatzen ni neska gutila haute nintzen, eta horrek aserretzen nindun, ez dakit oso ondo zergatik. Eta baita ere, ez gogoratzen zen momentutan, baina egon zen momentu bat hori feminizatu egin nintzana, eta ez dakit oso ondo, ea borondatez izan zen, ea agian nazkatu nintzen gizartearentzako hain arraroa izatea, ez dakit oso ondo zergatik. Baina bain egia da, itxura oso normatiboa daukadala. Momentu asko egon ziren gauzak egintzen dituenak gizarteak horrela espero zuelako zugandik, baina ez benetan horrelan nahi zen dituelako. Nik uste nera bezaroan gehiena. Agian ez dakizulako beste erarik existitzen denik, edo ez diozunean zure buruari onartzen normala ez izatea. Eta nera bezaroan nahi dezun bakarra da normala izatea. Enkajatzea, talde sentimendu guzti horietan, eta bakarrik ez sentitze hortan, hor uste dut bai ukatu niola nere buruari beste emakumeo beste neska batekiko desira sentitzea. Eta zer egin zenuen adibidez enkajatzeko? Mutiekin euki remanak edo, bai. Baina konstiente izan gabe, Bai. Ez da gauza bat aukeratu nuena, uste dut. Da bide bat jarraitu dudan guztiek bezala, eta gero momentu batean klik egin nuna, eta hori 17 urterekin ja esan nunui. Igual, horra sinintzan sentitzen ja, sinintzan maite mintzen ja neska batetaz nirengo aldiz, eta, nirengo aldiz nik konstiente izan da, eta horre konturatu nintzen, agian beste bide batzuk nezkala arakatzeko, eta agian ez nintzela ineteroa. Hasieran pentsatzen duzu, mutia gustatzen zaizkizula, eta neska batetaz maite mintzetzea, honik hori pentsatu nun, gero ja ikusi nun, ez ala hola. Eta ni gainera, hori nahiko goiz konturatu nintzen beste batzuekin konparatuta, igual 30 urtekin konturatu daitezkenak, edo batzuk 50, ez? Eta hala ere, bai sentitzen dudala, hori egon zala adin bat, nik ez nuela nere burua topatu, eta izan daiteke honengatik izatea. Bai falta izan zitzaidala norbait edo zerbait unibertsoak esatea niri hori posible zela, normala zela, dena ondo zegoela, eta gainera momentu hon asko emango zizkidala etorkizunean. Orduan, erantzunkizun puntu bat ikusten diozu gaur hemen, kamera aurrean jarri, eta zure sexu orientazioari buruz hitz egitea. Bai, eta agian orain egiten dut beharrezko ikusten dudalako, eta agian ez dut lehenago egin pixkat nire burua babestearren, nire intimidadea babestearren, aitzaki horrekin. Baina, ja uste dut, telebistako agerraldi hontan ofiziala ingo dela ja erakusleio handi hontan edo pozgoraiu handi hontatik ja esatea boiera naiz eta superarro nagoela.